inork pentsatu, sinistu, planteatu gabe etorri zana. Beti izan dugu bultzada, baina oaingoa ikararri izatea, ikusi besteak izto balkoidanetan banderak, erropa ate ditugun dana estaltzen nahi dira, eta orduan horrek posa ematen du ez. Nik ikusten dutena da, herria dagoela ilusio handiarekin, herria. Kirol batek hori lortzea oso polita da. Kontxan, herri guztia juguke eta da marroiak usi guke. Azpadik urtietan guzti ez da baino gehiago. Eta emozioakin bizi, ezta? Bueno. Hau izan da, perseverantzi baten lan bat. Osea, iraunkortasun baten bultzadakin aiatu behar horrea. Danontza da herri guztirentzako posa handi bada. Dagan ekipuakin da giro honakin, lortzen nahi dira, inork ez duen espero, ez guk eta inork ez. Nei gustatuko litzaidak ekipua mantentzia, zenik ikuste dut ekipu honek etorkizuna badakala. Ikusita ze trajektoria eta nola lan indan azpi-azpitikan eta zenbat lan indan, ikusi ez honen batian premio iritsiko zala, ez? Eta iritsi da. Uste, urte hau zangola, borratu zineko urtea zangola. 2022 urtea. Berrotamaikan, orduan hazioan, klua ez zuen artean kluikan. Iteuan, bakbori egiten ziren, 50 kilo atun eman, estropala jentzako, ite ziren, sortu zanean. Eta arrezkeo, klua formatu arte, beti itxian, zate bateko moia honda kursi entrenamentuan da. Getariako arraunlariak lehenengotakoa zu. Bai, zegatikan. Jose Manuel Etxabere orduan arraun ibiltzeuan bai, baina bezala ni. Hasi ginean, demesi batean, klunautikoen izenean, 79 traineriarekin. Klunautikoen izenean erten ginen aurrena. Hemen arraunian beti izan da zaletasuna, baina klunautiko peska egetaria, gabezen azpila hau zen klunautikoa. Etxabetarrak eta kamiota ozera hundu zitzen da aurrez egitu ginen. Eta gaun, lokalik gain izarrezak gaun. Eskabetxeko fabrika batean gorotzek ginen ontzila. Altzan bezala. Zango jan, plazatik angola. Adibidez, Orlandon fabrika batean, horretzezan. Egunero handik hartu, karrun hartu, dikurbileko karro batean, arran plakarri, tramentu egin da berriz egola. Horrela zikinean, utzetika. Bueno, mutiko eskorretan, nera nahiak ni baino zaharro bazean, eta haiek hasi zian hemen, kuarrila bat arraunean, eta beti ibili naiz, haien atzetikan. Hasi laguntzen, mutiko eskorretatik, 11 urtekin olako bat. Klua sortu ginen 76ko buelta hortan. Eta jarrak 73 arte eta ondo ibilitun. Juntatu ginen, lagun batzuek hemen herrian, zozin berra zeola, urte batzuen lehenago trainerua egon zan, 72an eta 13an, baina gero, geldiunea zeon. Ez zeon, arraunlarik herrian, inbertzean, arraunlariak sortu. Leheno ebilitako batzuekin, laguntzakin eta berri batzuekin, hasi ginen poliki. Da orduan, aitatu ginen, komendizala herrian, ia klub bat sortzia, elkarte deportibo bat, betiko tangera, fulan da bezala arraunare bai. Da orduan ginen, klub deportibo Getaria.
Eta arraunean hasi ginean, pixkanaka taldia mantendu ite genuen, eta, bueno, aiatu ginean bateletan, traineruan, hortxe, eta beti bultzaka lantande berdintzua, porque herri txikia da eta beti jende berdintzua bilega. Junta direktiba sortu bertzan, manuan izena eta diruzaina esan txan, da oan arte. Direktiba sartu ginean eta delegatu gisa, entrenadore, bai, jarraitzaile bezala, eta, bueno, danetik. Osea, klub txikia betan inbertzon danetik. 2018an duzea presidentetza jarri ziela, orduan ditzuan presidente delegao eta arraunlai, dana egiten izkian. Eta kotxia neuria guan, remolkiakin, eta nek ematen nien pateketek azolia jarreta. Urte haiek jo ditun nahiko ondo, da gaine ez ito desentekin. Porque laro eta bilan Kampeonato Espainiara bazegin bateletan Koruñan. Arraunien behin ez, baina, bueno, hasi ginen, pixka laguntzen, gero idazkarin moduan, Manuel Lagazunian delegado. Zazitzen kamiok eta Bartolo biek eramango zuela, ni lagatzeko, eta konbentzitu zitzen dela nien da Bartolo gertu ziren presidentetza. 2008 horrela, presidente. Ni arraunlari izan, nik uste gazte denboretan, ia nire garaian mentzat, mutiletan mentzat asko pasa ginela arraun elkartetik, baina egile esan nik infantiletan bakarrik egin nuen, oso urte gutxi. Arraun mundua gustatzen zitzaidan batez ere aitangatik. Aitak asko maitezun arraun mundua eta beak bultzatu nahi du, baina gero beste kirol batzutara jo nun gehiago. 3 seme zazkat eta 3 ibilituan arraunean, beraz hortikan hasi nioan pixkate klubea inguratzen eta laguntzen, holako klub txikitan da estek jende asko izaten, laguntzeko eta hori pixkat horri helduz, hasi nioen pixkat kolaboratzen klubiakin da laguntzen laguna zaudek, juntan da orduan, hortik hasi nioan da azkenian egoera zeuta presidente bukatu nian. Presidentean egizautu txut, Jose Hostil Larrañaga, Ignacio Gorostiaga, Bartolo Campos, Zigor Zaizar, eta geho Jose Antonio Olano eta Juan Xavier. Danekin dizulana? Danekin. Gu geu arraunian berriz martxan jarri ginen lehen aurreko generazioak laga gelditu zanetik geu hasi ginen arraunean berriz trainero brutaratzen. Habek ditu gurekin hasitakoa, habetanak, Xavier danak, 10 urtekin gurekin hasitakoa ditu, anaia eta bilokin. Ditu ez ditu gure semia, baina ditu txekuak. Orduan, guk habei zartzen jungea, zartzen, baina laun ditu jo, aldan guztia laun ditu jo. 84an hasi ginen arraunen, orduan oraindik infantila baino gazteo ginen eta aurrenengo urtetan ezin izan ginen jolastu, baina entrenatu ginen, baina gero horrengo urtean hasi ginen jolasten eta kategoria guztietatik pasa gea, traineroa itxi ginen, Liga Baskan jolastu ginen, garai polit bat gertatu izakun, egurretikan fibra kamil jortan hor ginen, Meiko Deportiboak sartu zian, pixkat urte politak izan zian, diferentiak. Getatxan, lagun batzuk eta zituan, futbolian, da beste kirol batzuk egiten, da gu, ez geba itxasoko temak asko tiratzen ziu, eta hasi ginen arraunian. Eta hasieran ibiltzen ginen bateletan. Gero pixkanaka, traineria, eta urte batzuk batela eta trainerietan indageo, urteatxetan ez zion traineru ikan, da lortu ginen traineru ateatzea. Eta traineru ateatzeko ilusio handiak ginekan gu. Eta entrena horiek ere bai. Txabetarrak orduan zian entrena horiek eta horiekin zuen lanak gugatikan da impagable. Zateana labor sozial, zondan drogan arazuekin da danakin, zezagunen nik elkanok endu eta behatxe jarreko nituzke, ez? Induen lanagatikan gaztiakin. Eta gero nire arraunketako ibilbidea bukatzen, hasi nintzen entrenatzaile gaztiekin hasi eta kategoria danak, eta aurrengo neskak zianian dare horri bili ginen haiekin batea. 2007 usten detzala, urte hortan Getaia iaia ZTA iosan baita, eta urte hortan eginan zerebratzen oso urte hona izan zala, eta plazan ginauden, Getaiko plazan, eta momentu hortan neskako ezagun batzuk edo juntatu ginen, eta esan, guazen astea, horrengo urtean, iraian edo urrian hasi ginen. Eta orduan, 2008 hortan hasi ginen lehenengo aldiz traineru batea zen, Zumaiarrekin,
Eta horrela, urte bat ingin Zumaiarrakin, eta gero ja, datorren zetan, temporadetan trainerua atea ginen Tolosakoakin. Hori da. Kontauta. Horrela, beste lau temporada 2012 arte. Inorrek ez zuen uspero hainbeste duratuko genukenik, baina bai. Eta klubantzako izan zen boom bat. Jende asko hasi izan eta zerbait positiboa bezala izan zen nik uste. Hombre, orduan, danak neskakin bolkauta zuen, porque orduan garai hortan ez zegoen mutilen traineru ikan da ezer, orduan danak gu ginen. Gu alde hortatik oso maitatuak sentitzen ginen. Beti. Afizio handia zegoen. Animo asko eta beti, eta jende etortze zen ikustea eta oso ondo alderdi hortatik asko eman zuen herrike bai egizan. Gu bolkatu inginean, helburua zen azkena ezitia, holako gauza pila bat. Orduan, igual rekuerdo politenak horiek, ez? Oso guztua pasatzen gintun da, kirol arlotik dana, ez? Arrauna izan da gauza asko eta, gero ere bai gauza asko erakuste izu talde moduan, jokatzen zure bizitzantzako ere bai. Emakumeen aldetikan, emakumeen trainerua ja hor, amaierara iristena izan, pena handiz hartu genuen amaiera hori, egia da, arraun munduan emakumezkoen arraunak getariak izan zula hor zeresan handia, eta gaur egun ere pena handiz ematen dit, hor liga sortu danean ere, getaria hor ez egotia, ez? Astapen haietan getariak lan asko egintzun. Ikusita ze sakrifizio eskatzen duen, ez? Gorra da. Eta getaria bezalako herri txiki batian nik uste dut trainero bat egotia. Eski minimoia 13, jende asko behar da eta edade bat igual iristen da, bakarka igual erreixago da, kirolen bat itea, taldeka osuak neskatan igual zailagoa da. Pena ematen dit alde hortatik, baina nik uste etorkizunean ere, iruditzen zait, aurtengo temporadakin da, neskak ere animatuko jala noizbait, eta hor ere izango dula getariak zer esana. Arraunlari nituen, 8-9 urte. Gero hasi nintzen entrenatzaile bezala, gaztetxo egin dagoela, bukatu nuen entrenatzaile izaten trainerukua. Traineruko entrenatzaile bezala 3 urte nituen, KE ligan 2 urte eta KE batian. Berriro trainero uretaratzeko entrenatzaile bezala Leandro Andreano jarri zen, eta gure garai hartako arrolai batzuk konbentzitu zituen berriro uretaratzea. Lalo egon zen entrenadore urte askotan, sekulako lana intzun. Batez ere, mutilekin eta traineruan behar izaten dana, ez? Giroa, lagun artea sortu, eta horrekin batea gainetik arraunkera propio bat zeukan, ez? Lalon taldeak. Eta ja RC bitikan, RC bateako pausu eman zanean, Gorka Etxeberria entrenatzaile bezala jarri zen, bere ziklua intzun, eta haren ziklua bukatu zanean, Jon Larrañaga entrenatzaile bezala jarri. Gero zuzendaritza lan egiten pasatitzen, eta azkenengo aro honetan Jon etorri zanean laguntzaile bezala zintzen, berekin. Me juntatu ginen 14 lagun, ez tekit 14 osatu ginen. 13 gozkor, 13 kluba asko maitatzen zuen jendia, eta trainerua nola atea inbertzala ikusi zuen jendia izan zen. Aurrena esan zen, nola ala traineru osatu. Gero, traineru osatze hortan, eskalera maila hortan, emaitzak izan zian. Emaitzak eta ambientia, izugarria ona, eta entrenamentuak oso politak, eta izan zen ez puskatzea jutia, ez talde hori ez puskatzea eta gauza naturalak egitea. Teorikoki, salbatzia, ez? Urte hasieran gure objektiboa garbila zen, azkenengo postuetik alde egitea eta RC bira ez geiztia. Bigarren urtean, pixkat, sinistu zala, gauzak ondo egiten baditugu, etorri lehik gauzak, ez? Gauzak oso ondo intzian, baina eske pandemiak eta gauzak asko naztu ziren, eta baina alare emaitzak ona izan ziren, naiz da bandirik ez gortu. Eta 3. urte hortan, ilusioa zen hitza, baina ez genuen inundikan planteatu, igual aukera, sakau gotia, ez, aurreneko estropare juginen, uste posible deula horra aurrian, bandera batzuk irabazi, o posibilidade hori ikuste genuen, baina, hortik aurrea, ja, ascenso bat o playoff bateak jutia oso zaila dituzi segun. Entrenoria etorri dana, sinistu indik mutila hauekin, sinistu mutila eta sinistu indik, kriston taldia sortuik,
eta hori oso zaila de. Ez da, garraza mundu hontan, onbeste lagun artean pina bat indaran hori sinistia, eta ailaudien lekuran joariatzia oso zaila de. Eta behak zakak netzako asunto hortan garrantzi oso ondila. Infantietan ja gaztetari sartu ginen hemen, da urteka, infantil, kadete, juvenilak eta trainero salto eman ginen. Nire aritze egin bat infantietan hasi nintzen, gero juvenilak arte ginen da traineriko salto hortan utzi nuen da, gero aurreko urtean ibili naiz Jon Basurtokin batea infantian entrenadore, 15 bat badia, 16 bat gazte eta haiek entrenatzen da, pixkat. Jende pixka gaztean berriz. Beti aitzea folian, txarxa barra diarako arraune etortziala eta gure hola hasiko ginen hemen. Bueno, ni 12 urtekin hasi nintzen arraunean, Getaian, ze etxean, bai aizpa, lehen guztuatan akarraunen ibilitakoa zian, da, etxean hainbeste kiroloria hainbeste ikusitakoa, esan nire arraunean nikoa. Eta nire asmoa zen, arraunean hastia. Eta etorri nintzen, da esan ziren, izaro, zu txikia zea, eta zuzenian patroi sartuko zea. Eta, hasieran disgustoan egon, baina zeituan hartu nion, da oso gustora. Gero 2017an San Juanea junitzen 2 urtez, eta uste nunean, nire ibilbidea hor bukatuko nula, mutilan entrenadorian Jon Larrañaga handei bat jaso nun, berbaiekin hasiko nintzen. Eta, ezin nun ezetzikan izan ez, Getaian zan, da esan nun, arrauna utzi dara aldin badet, Getaian nengo eta azkenengo urtea. Izaro Lestaio, egunon? Egunon, Ibon. Getariako patroia gaur Lehorrean, tokatu zaizu, bertako alaba, Getarikoa, eta gaur egun seinalatua Getariarrentzat, Andoni Galarragaren omenaldia 2 bandera jarriko dira jokoan. Liga San Pedro hasi zen, eta urrengo egunean Getarian estropa ligan barnean, eta Andoni ez behar batez juntzin zaigun, eta orduan, pixka golpe gorra izan zen, ez? Arraunari bat galdu ginen, eta haren omenezko estropa bat montatu zuen arrezek, eta orduan, ura izan zen, ikaragarria. Ez astutzeko moko eguna izan zen, ez? Andoni Galarraga, hortxe ikusi dugu, bere tostan estriborreko tostan, omenaldi, beroa, unebunkigarriak, Izaro. Nik uste, Andoni maite zunako hendikan maite deula eta gorra izan da herriko antzen. Lehenko urtea oso urte gogorra izan zen, batez ere Andoni Galarraga istripua izan zulako eta desgrazi guaz izan zalako. Nire lankidea ere bazan eta justu urte hortan bai bere omenezko estropada guai irabazi eta bai ligan klasifikatzia izan zen izugarria. Segundo bat Getaria eta Kaikuren artean, txanda bakarrik ez, batek daki, bandera ere jokoan ote dagoen. Bigarren estropa Getarian zen, Andonin oroimeneko estropa eta hori izan zen, hartu ginen indaga, temporaldi osoako. Horrek eman zigun, 1000 entrenamentu baino gehiago balio zuen estropa horrek. Hori garetu eta ia ikusten ginen dena alginula. Argi Getariako esperantzaren denbora oraintxe, traineru bat eskazia jatorra, eta 2 segundu terdira. Gara estropa da, bukaeran institutu dugu, baina Getaria aurrena. Eta badaukazuen hori eskainez. Bai, hori du dira, gaur 13 arraunlai ez gahun. Gaur 14 arraunlai da patroia jungea, lagun handi batek utzi zigun da beretzako dago. Beraz, ara, gidoigileak asmatu egin digu eta bandera Andoni Galarragaren oroimeneko estropadan etxean geratu da. Arraunean urte asko eta gaurko una serio esate dizut ez dela segulaztuko. Kontxa badakat eta ez nuke konparatuko guantxe, sentitze detena. Ez kontxa, ez Espainiako, ez txapelgitik, 3 urte Getariako entrenadore hasi nitzala eta lehenengo urtean Andonik estropaia desente jogatu zituen, lehenengo urtea izan da eta bera bakarrik izan zen, bandera lortu ezun, arraunlari bakarra eta nakan kutsilio bat zartuta ez dakit nola zen, hori falta nula eta hori falta nula eta beste kontuik ez deuki
nire ibilbidea bukatzeko etorri da eta beretzako. Bai atseginentzat eta bai bere familia guztientzat. Benetan. Arkoteko, Letz jarrarentzat, 8. Bizkaitarrak, beraz, ara, bandera, Andoni Galarragaren oroimeneko estropadan etxean geratu da. Dutikan aurrera nik uste, Getaiko traineruan 14 ez beti 15 egoten diala, beti bat gehiokin goazela ez. Eta horren adibide izan zen, estropa bakarra irabazi du Getaian eta horixe izan zen ez. Esan nahi du, elkapen nagusian ere, aurrera pauso oso garrantzitsua egiko duela esperantza ontziak. Izaro, zorionak, zeuri ere, iruditan ikusten ari garen traineru horren Eskifaiaren parte zaitugu, Txanidek emango diote bandera, Naiak eta Amak. Ematen dut dana handikan aurre etorri zela, irabazan estropaura, eta pelikula bat bezala ez, dana borobila ertentzun, eta bere launtza uda guztirako bezala izan zen, porque ja, kriston udara egin ginen, playoffetare iritsi eta hainitik gora jotzia, baina ematen zuen behar gurekin zeula barruan. Sentimentu handiko estropa izan zen Andoniren omenezko izan zena eta irabazi zutena. Oso. Emozio aldetik agian emozio zana, gehiena. Uste, nik nire kirol bilbide osoan, nire emaitzegatik da, uste ez dela behinen negarrin. Eta lehengo urtean, bai estropada, Andonien estropadan, eta bai liga mailera, klasifikatu zinean ACT, izan zen, negarri nun, baina sentimentuak kristonak. Arrantzale herri bat izan da, hemen dena, goizian gaiki eta bloguan dena daude moilan, orduan txalupa bat itxeetanetan dago txalupa bat, orduan arrauna baki zer da. Orduan, kluba norberia bezala da, hemen azken herri txikitan kluba da danona eta denak kluba horrezten du. Beti arraun garaian barkoak etorri ditun, atunetatik, estropak ikustea, bai ez, da orduan arraun esan de beti, hemengo nortasuna eta bizitza ematen diuna. Hemen, beti moilan hemen gabe bueltaka, beti trainerua. Moilan urtan daun bakoitzean beti behiratu agotatzen dizu, nola da biltzazte, txalupa juten dan, ez dan juten, horri biltzeka. Nik egunero goizian buelta bat emate eta arratzaldien etorri eta horrea joan gabeen ez jatzen. Egunero etortzen naiz. Etxe imaginatzen zu, ez? Unea etorri da? Ez, bototare hor torko nintzake. Gu beti, umetatik, guzio betxean arrauna, Getaian herrian kostako herria izan da eta beti ze izan da. Trainerua ze resultatu batea duen, osea beti ondata. Resimentua denezko ere beti resimentora joan da zea eta hori beti, harreman hori beti izan da. Guk denok egunero ikusten geha. Bizi geha, ni bizinez zinteokitikan, ni balkoitikan dazkaz 7 arraularik. Biztan, haien etxeek, nire balkoi. Eta egunero, guk hemen azkenean herri txikila da, uste famili bat gehala da, no? Saiatu hor egoten, animatzen, batzutan penaz, sufritzen, bestetan pozak, denetarik izan da holako ibilbide luze horretan eta orduan batez ere egon eta animatu mutilak. Saiatu gian aurrutik esan dek mantentzia kluba. Bere gora berakin, gora bera, gehiago beko aldian goian baino mantentziak beak indik, azken 3 urtea betan horri otia, da ja tokatu zaigu aurrena ja izotzia. Ez gaitu elkarte erabazle bat, baina nozbenka ekartze jau bandera bat, lehen urtean, azeteko june etzialako, Espainiko txapelketa, trainerutan, hemendik 40 urtea inoz eta akortatu azeteko etziala jun, baina anazalduko historialean Getaria. Aurrenengo pare bat bandera irabazi eta lider jarri ginen nian da uda bukara urrutik uste ginen, baina geota ilusio gehiago, gauzak ondo iteko gogoak egin ginen, gauzak ondo ateatzen ez ditzaizkigun.
Harrera beroa egin zieten atzo iluntzean herritarrek Getariako arraunlariei KE bat liga eskuratu ostean. Sekulako denboraldia osatu dute. Erregularrak izan dira estropadaz estropada eta egindako lanaren frutua jaso dute. Gainera, laugarren aldia da maila honetan txapeldun irteten direla. Horregatik, atzo herritarrek beraiekin ospatu nahi izan zuten lortutako balentria. Orain, playoffetarako txartela lortuta, Eusko Labe ligara igotzea izango dute helburu. Ne harrinean ni Bilbon. Ligi irabazi zien, eta banitxakian akusten da, lortu zien, Kaikun atzetik itortia lortu zien, baina bola baten ere buru agarri guan akao. Deitzen, eta orduan zanean. Hau gehiago jungo, erretik aparte, estropa ikustea, telebistan bai. Emozio da, biloa da bilelago emozioa hoetzea, baina zein egiten duen. Playoffeta jatu ginen, da egia da beste 3 aldiz jatu gala playoffeta eta beti hor jatu genuen. Orduan ere bildurra zen, playoffa nola pasako zen, ose pasako zen. Eta gero ja jo, bai, tokatuko eta gero playoffetan ze pasatzen zen, ze beste urtetan probatu izan da eta ez da suertia auki. Playoffean lehen hori gorkak intzan, urte hartan ematen zuen jo ginala, kiston zaplasta hartu ginen. Urtean ikuste ginen, txalupa juriten zala, eta esaten zen, ostras, kontu zabekin aurten, eta azkenen urteetan hortza biltzazen, largero jotzen, sartu bai eta ez, da hortxe zabiltzazen, eta azkenian, ibili jaz, lortu indau. Eta egun hori aiatu zen, logaskin genuen, hotelian gaundela korratzen naiz, behiekin egon, ekipokoakin, danok logaskin da, eta esate genuen, gaur da eguna, bai edo bai. Eta egia da, larun batean kriston estropa intzuela, eta igandian lasaio ginago dela. Eta igandeko eguna korratzet, bai estropa eta bai egun guztia oso borobila. Bermeon da Portugaleten izan ginean, eta han jende getear pila bajuntzan, da kistonamentia nontzat. Getaria, pues tenemos que agardar que faga 19.56 y estaba en torno os 19.50, 19.51. Behin eukideten sensazioik raruena, eukidetun. Estropa bukatu nun momentutikan, inun, listo. Porque oso aste hilabete txarra pasan nun. Txarra burukiko, telefono asko, irratiak, bestiak, bai, eta hemen notatzen ez nun presio hori dana, beste anian zion presio hori. Quedan 25 segundos. Eta gate rekordo da, azkenengo luzian, nahi mantizkien referentzia egin da, aurretik emantizkien egin, nire gure izan egon, hau inda do. Baina, akortzen dut momentu bat nik esan nula ACT, minutu bat o 2 minutu faltan, eta txalupak itzun aurrea, velozia de aldaketa bat, esan, eske, hau latza. Está acabando muy bien Getaria, está acabando muy bien Getaria, que también vaya a acabar o ascenso. 19 minutos y 48 segundos, non imos ter ascenso galego, o ascenso neste playoff. Disfrutatzea lortu zen lehen urtean, izan zen, herri osoan zeon, bai Bermeon da bai Portugaleten, asteburu gorra izan zen, porque nervioak eta kudeatzen oso zaila zen, baina azkenian nik uste lan bikaina entzala eta herri osoen bultzadakin lortu da, danon egin nula. Itxian bakarrik ganeon, ikusten estropa eta saltoka eta neu bakarrik. Ja mailak edan gauzen ditu. Zoramenakin. Ikusten nuen, hortzabela, azken egune arte, hau da, zoramena. Eta, lortu zuen da oso pozik. Gehiago ez gehaztuko horrekin. Ez nite zinor, eta jarri horrez.
zeharo zantzan, gero etorri zenien beak, eta, bueno, zantzan da, biziginango zeruan. Momentu izan zen, listo. Ateria zuen mendikan, deitxean joa, eta ladia zuen pakian. Hori izan zen, lasaitasun, ez da, gaina bilatu nahi ez nun lasaitasun bat, ez? Beste batzuk, jarri izan da, nahi izan hori ez, lagapakian. Osea, nire tokila behar dut, eta inkluso gehora, herriko jendiakin, da Andriakin, da familiakin, egon izan, beste toki batian aparte, eta esaten nuen, lasai, eutxia zue, lasaitasuma behar dut, nire tokila nire momentua behar dut, dana goiti beraz izan. Handik etorri ginen ikusi ginen jendetza hura, bueno, zileik esplikatu nola gertatu zen hura. Ja igoera lortu zanean, bueno, herri guztian, pozori guztian, ondila ez. Gu nola aiatu ginen, hemen moira bazkaltzetik gan, barkuko sirenak, kanpaia, herri jende pila gure zai, horitzopeden oso hona gatortak. Tunel hortan bai beti horiten dugu paradatxoa, banderak irastintzeko, eta bueno, bauka bere txarrema. Askotan egiten dugu egun horretaz, eta behin ez genuen imaginatuko olako egun bat izan zen, hori zate izotena goizetik hasi, eta horrengo goiz arte izango dugu. Egun hortan izan zen getai guztia gurekin zeon, kanpotikan jendea etorri izan ez, getaian bazekila parranda ongo zala, eta egun hori izan zen izugarria. Bai herrikoan berotasuna jaso genuen, bai kanpoko jendean berotasuna, zedanak getaian zeuden, eta harrerare izugarria izan zen. Behaiek pozik, herria pozik, eta, bai, haundia, egun haundia. Herriko festak iaia. Festa ikara, haunlaiak eta elkartian gabiltzan denok sentitu ginen, herrian berotasun, herriak nahi zula, ez zala gure kontu bat bakarrik guk dudik gabe nahi ginula, baina naharitu ginen herriak baiatz. Danak emozionatu ginen, hanbeste urtean kostateko lan bat, eta oso arro zatean, porque logro ondile egin nula ditzen. Oso polita izan zen, jende pila bat, plaza beteta, behaiek bai oso pozik, orduan emozio askokin, eta incertidumbriakin aberrurren urtean ze pasatu zen. Guatzean zea, iloera lortutzen dutenean, zer sentitu zen? Emozioa, ez? Azkenian urte asko dira, ordu asko, eta ikusten zu mutilak gehienak infantiletatik getailan hasitako jendea dela, eta orduan behaien posa, eta herri baten bultzada osua, eta orduan kriston posa. Egun hori izan zen, behin pentsatuko ez dezun momentu bat, ez? Herri jogola guztiak jendepile hori dana, gaztiak nola zauden, zoatuta, bengala, bestia, bideo batzuk ikusten ditut, da handikan, egia esate izut, emozionatu diten ezela, eta esate, jode, enuke bela pentsatuko getaian hau gertatzia zehonekan, beste herrietan guzti dituzu da, harra festa, baina, karo, zure herriak guzti zu parte hartu zean gauza batek eta, zer da? Imaginatzen zenun, egon dela urte batzuk, ez? Iritsiko zela momentu? Ez, imaginatu, amestu bai. Ilusio eukit amestak bai. Imaginatu...
aztetera gure garaian ez ginen hilo, igo dira, helburu bat eta amets bat bete zen, hagaitik iazko estropa, iazko temporada oso niretzako interesantea izan zen, giro bat sortu zulako, herri mailan, hori importantea da, iraupenak segitzeko klubak, eta uste ilusioa egin, nik uste dut, ondo biriko gehala. Herri guztia borkatu da mutila behar guztua eta dana guztua. Azken astetan ikusi dugu herrian ilusio berezi bat zegoela, lehen ere play-offa jokatuta gaude, lehen ere nik jokatu nuen play-offa, baina orduan akaso ez genuen horren besteko berotasun igerri genuen oski, baina guengoan azkenean kontuan izan, gaur traineroan izan gana 14-tik 12 herritarrak gara, kale berdinetan ezitakoak, eskola berdinean ikasitakoak, 3-4 karriletan banatzen gara guztiok, eta noski azkenean gu herrian partea eta noski berriak behartzen bezala erantzun. Igo geha, horixe eta inork ez dugu nintzen, geteko arraun elkarteik gaur lortu duna. Beste klubutan, fitxak, hemen ez du baina fitxak izan. Hala ere? Ijoan geha. Da gaindik esperantza dazkauz egitzeko. Hori ez du mehita zangoa, ez? Hori ikaragarria. Ez duna nahi ikusi itxu dalako. Xabier Goikoetxeak etaiko presidentea, aurten pozez hementxeak hau. Aurten erabiliko zuen, trainerua, pozez pentsatze dugu, ezta? Aurten maila zigota eta lehenengo mailan asantatzeko gogoaken. Bai, gustora ez. Honea ez ginen sekuleritxi, 4 aldiz saiatu gara, eta azkenian lehengo urtean lortu zen, irailan, eta ematen den gure maila ez, atzian bilagatzeko aukera hori dago. Guztiak guretzako igual, gara hartan igortzea, azpiegitura igual etzan, bezalako ona, eta usteet azpiegitura ona dagoela, oinarriz ona daudela, temporada ona egiteko eta gozatzeko. Bi, hiru batzien lehazkeo ona, netzako, Hiru latzo baitu, ezketek esperientzia bakarra dek, abitu gazti ditu gandikan. Abek ondazkai bestia, como si fueran San Dios nola zatea. Da abekin bertze, bilurro horik endu. Eta, akarra perra nola zatea. Estropeti estropea. Da, hor bileko ea, Bigarren txandan, ojo, eso bat beste. Temporada honetan nineko nukena lortu, eta nik ustez behaiek baiet izango zela liga honetan mantentzia, ez? Mantentzea baldin badeu ja, helburua beteta dola esango nuke. Zegi lehen urteko hamuzte bandera ez du lagarriko, kaso bakarren bate, igual ditia, itxasu, baliza, baina heltzen bat jo, kategorian konforme. Disfrutatzeko momentua iritsi dela irutzatez, ez da gau inongo presioikan, errespetu osoz, aurkari da nahi eta geure lan nahi. Ez geure lan nahi almadeu, jo bestiago bio almadia, ez toz esanik ez. Daun tripulazioakin, daun jendeakin data ikusten dek beste seriotasun badaula, arraunaiak gehiago zaiatzen, prepatuta zaudek, entrenadore oso nazakau, da, esperantza honakin, gaine gure txalupa izenek, esperantza. Eta gure esperantzak. Matxin Getaiko arraunlaia, aste honetan azte zuen liga, Bilbon, Erriljoko estropa, ez da egite, zei txura hartzea zuen, estropa horrei? Txura berria, gogu egin, da txura hona hartu horreko jau, gio etorriko erantzuna, baina, Bat iotako estropa izango, ez? Bai, uxe, guretz ez altu izango, baina ez guretzako estropa berez, baina, igual, kontrikante bat gu baina holtxu egongo bat, Jendea ilusioak ikustea. Jendea bai balkoitan dara bandera ondan urtean gehiago ikustea eta ez da ikustea ilusio hori ere badaola eta jendea esperantza egin daola.
ze pasatzea, no? Zeitotik gane zentzen autobusta jarri hartzala, eta zen, bueno, guk jarriko dugu. Eta, bueno, aziratik jendeak ustea, bai, azeteko estropeta, bakala gogua ikustea eta juteko, eta, bueno, autobusa jarri ginen, eta aidaren inordeko bete zen. Urduritasun puntu batekin esateatik asko. Baina, bueno, bai, autobusa bete zen, eta aparte kotxetan da juntzan jendea, eta ondo, oso ondo ez. Alde hortatik oso gustura. Jode, hori zanuan, la hostia pentsatzen ginen, jode. Bakik erreieko estropada bat, Bilbon, korrientia dala, ez dala, hau dala, destiaga. Arraun munduan da estropadanetan egoten ditugu, gora berazko. Egoldi aldatu dala, aizia arrotu dala, Maria ez izen. Bilbora orduritasun bizka baino, porque izatezu joa gaine bigarren ertentze ginen, Mariare txarrena guria zan, eta esatu, nola ertentzen dua. Ez genuen nahi, haunlaiak inolako urduritasun puntu ekstraik zeukatena baino gehiago eukitzeik, dana lotuta eraman nahi, eta horrek ansiedade pixka sortze du bai. Gure aurrenengo estropada hor elite mailan, eta bueno, danak saigin jauen, 10 hilabete hortako entrenatzen egun egiletako, eta iritsi esan eguna, eta bueno, aurrenengoa Bilbon jarri zigun ez. Herri joan, etzan guna egin leku ikonena liga azteko, baina bueno. Bueno, behaien delegatu bezala nijoa estropa honta, orduan bai esan berret pixkat urduri nijoala. Ze paperingo guen ez, gure aurtengo helburua mantentzia da ligan, baina nik uste ondo ibiliko gala. Pretemporadako estropetan oso ondo ibiliga, orduan maila hori mantentze baldin badeu, oso ondo. Estropea jundare beste montajea dago handa leheno zan, hori ziagoako denborak hartu eta zeatan telebistak eta ikusteko dara beste zea badak, jende gehiore bai da, minte polite dotea. Kamisetak banati ditu eta estrenatu gabe dakat itxia. Hartzen honen Getaria la baliza orduan jantziko. Gizonezkoen estropada orain Bilboko 13. bandera jokoan eta 20. Euskolabe Ligari emango zaio hasiera. Zainbeste urtean telebistan ikusten horko arraunlaiak normalian goikuak antzekoak izatea eta beti ikuste ginen, ostra urdabai, ondarribi hori jo beti hor goian ibiltzeianak eta jatu da urtea eta oain aldamenean gaude ez. Ikustea inguruan dauzkazula zure eredu izan diren. Trainera horiek, ez? Eta horrek, eman behar die, satisfazio bat, horre goteak. Igo berriak lehenengoz, Kaiku eta Getaria eta gero... Ilusioz ikusten dira mutilak, bizitza guztia egon dira aste honen zai, eta orduan, azkenean nik esaten diotena disfrutatzea, gozatzea eta dakina egitea, ez? Hemen irteeran Getaria, Jon Larrañaga, entrenatzaile eta arraunlari. Bilboko estropa hori izan, abernon gaude. Ezke hori da, aurre demoraldiko gauzak oso ondo inditugu, emaitza gorda da, baina bestiak ez dakizu nola daude. Horrek, metroko eskor bat. Nik egun ura nahiko lasai bizi izan. Aurtengo demoraldian ilusio handia nun, baina beldurrik ez izan, nire ustez gure benetako marka edo izan zen, asko irailean lortu genuna, neuk benetako pakea sentitu nun egun hartan, ez? Egia esan, gero behin Bilbora iritsita, kirioak dantzan hasi zidan, baina egia esan, egun polita, sekula astu bestetena. 46 paladan.
Oraindik ez, orentxe. Bost eta amaikan Segundo terdi. gelditu dute. Ziago amantzuk ginen, erreferentzia paseizkien, da, eta guain, nik sinisten balimanun, 10. 9. horri biliko naizela, guan hau nola transmititzen eta. Osea, kolpek handuien hartu duna ni izan naiz. Niretzat, aurre denboraldiko sentsaziorik onenetakoak utzi dituen taldea, Getaria. Estropa hasi eta ikustezunean lehenengo zeak referentziak emate dituen agondo joazela, lasaitzen jote zera. Aurrenengo 5 minutuan ikusi ginen, Kaikuri heldu itezio eta. Eta, bale gaitu. Eta, bueno, ikusi zan, ala egitea zala, bale ginela. Hogeita 15 pala pasatxoan Getaria. Hemen da Getaria. Aldeko hauek ere, baina guante horrek segituan. Orain beste estropada bat azten da, Igon. Bai. ¡Ema de hurra! ¡Hostia! ¡Ema! ¡Dios, Ema! Hemen da Getaria. Hortxe da. Abante horrek. Esperantza, 15 eta 28. Kaikuren krono. Beraz, guzti honetan, 3 segundu jarrizkio, sexta-taldean. Zerbait? Bai, betikoa ez dakiguna, eta urra atzo hasi zen eta bakuntzak. Mutilla, hacemos de jugar. Aitor, ondo? Ondo di jugar, ose? Ondo. A ver. Hiru segundo Kaikuri. 4 aresi, 7 lekitxarrali. Debutaria gira Jaun Andreo. Noiz konbokatu zuzenunea hauentzat. 14 talde horretatik, 12 arrobikoa dira. Venga, hostia. Getaria, bai Getaria. 26, 3 segundu eder atera dizkio Getariak Kaiku historikoari. Iar bigarren txandan Urdaibai, Santurtzi, Getaria eta Cabo da Cruz. Gustatuko litzaidake, zuk esplikatzea kontatzea nola bizi izan duzuten lehendabiziko estropada hau goren mailan. Jo, hasieratik herritikan jetxi geanian dana gure zaizeuen galdetzen da eta barra. Herri erdiaren hemen etorri da, eta hau ikiarria da, aurreneko estropa, baina gaina oso ondo eta zaigu. Espero atzen duten, alako debuta?
Ez, uste baino bete biliga, baina oaindikan argi, oaindikan hemen kontraio asko eskau da. Zate, jode, aurreneko estropada eta holako estropada ditia, pixkat danok gatu ginen, ostia, pixkat harridura punto bat egin bentsat, ez? Eta bortik aurrekoa, zurrumurrua, ostia, uste baino beto, eta zean, da... Eta oso pozik ze, ez dakit, ia hor zazpigarren astea nahiko gauza politia izan zen. Esperantzaz betetako momentu bat, herri bezala pozez betetako momentu izango dela igandekoa. Guk barruan hori ginak hau, ez? Resultatu onak gai ginen iten, baina ez ginula gehiagik gozatzen bezala, ite ginula bosgarren, da laugarren hor ginak hau, da entren horrek esate zuen, hori mendikan urteatzu eta ikusiko ginula zein ginen. Eta, nik uste aurrenengo estanda hori ondarribian izan zen. Bai. Herri Getariara, hortxe dira. Getaria. Unazko arraunean. Bai, Getaria! 20-0-3! Kabo, bera horretik. Kaboko gorriak, kaiku ere estutzen lehen kale. Bihar, etxean, ze berezia, ze polita, lehenengo aldia gore mailan ez. Hori da, estropada gehiago bezala da, baina ilusio guztiak ingoaz. Eta bar gaurko estropa errepikatzea da gaur. Eta oraintxe, hori jo... Getariaren atzetik. Bai hori jo! Bihar Getaria etxean, horrezko txandan arituko da. Ematen du surfian joten diala. Sensazio izugarria. Biotako bia, eta gaurkoa, ikusteko dago baino, danok ilusioak ingoaz. Balda esperantzaik. Esperantza hori ez da galdu bihar, zeku da. Eixen esperantza eta esperantza badao. Abentzutako gure artian urte guztian ekutzen dugu esperantza aurrian. Igertze zan, ez? Herrian zehar, zema jende torzean klubea, entrenamentuta, haitze dituzu jende asko torreko gala, eta, fixia bildurrez, baina, jendea oso pozik eta oso alteratuta, esango nuke zegoela, Herriko festak dira, Salvadore festak dira, eta, orduan, nola ez gainetik, etxeko bandera eta gainerua etxeko euritan, hori ikaragarria, ez? Orduan pentsatzen, egun handi bat izango gala Getarientzat, eta dana ondo hortentzen da antolakuntza aldetikan, eta dana guztuak ditzen gen, ez? Egile esan ez gendun inork espero, aurten aidian emaitzak ematia, eta herri guztia gaude arro, gure arraunlaiekin, baina arro, eta guretzeko da, gauza pozgarria. Eta gaur bereziki etxian jokatutaz, Beitu atzo intzian, horrezko txandako sartu, klasifikatu, eta pestak. Eta horrezko txandan klasifikatze guretzko izan da, erdera esaten bezala un bombato. Ze sentsazioa arraun denboraldian inguruan? Oso nahi diala iten, enun espero golako nahitea. Oantxe hasten ditutako ekipo txiki batek, hain emaitza onak eukitzea, inorrak etun espero Getaria. Oso esperientzia polita, laugarren gehatzea, tan bai honorrea jutia, hori ikistona da. Eta gaur bandera irabaztia hori eharrena izango zen, baina oso zaila dugu. Izango zen ja oso ona. Lehenbizik urtia da, eta jaurrela sartzen dela. Bere ere garatxan indu ondo, eta orduan konturtian sartu zen, oso ondo. Kontentu du gabez, herriak kontentu da. Eta bero horrela segitzen deun, urte batzuetan. Felizitatea guretzako.
Irabazi ezkeo? Bueno, no te digo nada. Horren baingo deula, de todo. Konforme gehatzen baldin mag, gauza batekin, orduan dobliak. Liga honetan egun puntual batzuko zeuden da, hori egun puntualenetako bat Getaiko festako egun hori izan zen, ez? Gaina igandia izan zen, Hondarribiko estropa da gero, Hondarribian Jesu Kriston estropa inda tanda honorreko postu hori lortu ginen sartzea aurrenengo aldiz, eta buah, ilusio ikiarriakin ate ginen. Egun berezia izan zen, ez? Beste alditan tokatu zaigu herriko estropada jokatzea, baina sekula ez genuen egin Eskola Beligako Orezko txanda batean, eta lehen da biziko aldiz Orezko txandan aritu. Herriko estropadan izatea, hemen jendeak izan zuen erantzunarekin eta nik uste dut, inoiz espero gauko egun bat izan zela, ze azken finean egu arraunean hasi ginean duela urte asko, ez genuen imaginatzen olako egoera batian aurkituko gineanik, eta kuadriako lagunakin, hemen txikitatik gazten ikusi ditugunen lagun horiekin olako egun bat partekatzeak oso polita izan zen eta noski bizitza osorako gordeko duguna. Getariako ikurriña gizonezkoen lehia orain Eskola Beligakoa, Elkanoren mundu birari 500 urte eta mundu bira horren urte hurrena ospatzeko sari bereziak gaur hemen Getarian, festetan den herrian, hau da sailkapen nagusia. Hau, esperantza, aurrea! Afizio aldetikan nahiko apoio digo je. Claro, novedade bat gatetetian. Lertzai. Beak orduako ja pixka lotzaletu ingo ditu pixka. Pentsatzea, Nik uste akordatuko gala egun honetaz. Ze hori dakat, bai lehen gortien estropa irazi ginu, bilak jogatu ziren bilak irazi ginitu, da xantzan. Baina aurten, irutu zaite herriak jarri duen estropa honetan jarri duen fokua, ez tekin nola horregatikan gogoratu gala estropa jogatu genuen. Gainen nahi duzu, herrian egun hortan dena ondo erten dezala, eta herrikoak etorri dezala, ikusi dezala, eta horrekin, animo horrekin, herrikoak bertatik ikusiko dituela estropa dago. Beti da berezi etxean jogatzea, da ikusita herria oain nola da honi baita ere goguak egin guri kalian gatze gaitu ber ondo da egean zea, ikuste herrian ilusio hori badola eta nik uste egun berezi izango da. Bai, ea ba, ona, begira, herriko trainerua baborrera eraba. Begira, ze salto bildu, esperantza ontzia. Jon Larraña zalantzaren bat izango zuen berak bazuen idea bat herrian eta herriko semeekin ateratzea, nolabait planteamentua mantendu edo aldatu, Orezko txandan dela ikusirik, mantendu egin, aurrera. Gure bidea, nortasunarekin. Ea, gaur zer erakusten duen, ligako oliarrenekin? Nik buruan ekan, egun honetan 13 kanteran ogin atatzia. Larun batian oso estropa hona inez, gaina Orezko txandan izan ginen. Horrek nahi, bestea nahi ez, baina nahi bildur pixkat eman zin. Estropa bat tanda disputatzea jun edo azken eitea, osea, difentzi polita gara. Geokoak, baina difentzi handu xamara irutze ziaten, eta hala sortatu zen da. Donostiarra, Laura, ikusten duzue. Atzetik, etxeko gizona Getariarra. Hasieran hartu dion segundoarekin. Ez une batez errekuperatu du, baina jauna. Ea. Ara, Hondarribian! Eskribo! Eskribo handi! Egin du, ene! Ekatu natza! Bai! Hortxe lidertza! Bai! Iztu ezinik aurrera! Isiltasuna eskatzen dut. Isiltasuna eskatu duelako.
Ama 0-3 bai. Oriok baino bat, eta Bermeo aurretik. 10 puntuko zuloa. 6 puntuko altxorra zuten gaurko hazi aurretik, hori Laura joango da. Lantxe hogei. Eta atzetik Hondarribia errekuperatzen 4 segundutan dago koska. 200 metro. Txiko dio getariak, Bai, usten du baiet. Beste gauzik ez nio esan mutilak, ez? Bai, hemen gaude, AZT, baina gaur gozatu indara, mutilak. Osea, gaur tokatu ite. Behingo batekan, azkenein ere, disfrutatu inbertu, ez? Eta ez gendun horin. Ez dugu gozatu. Baina ez dugu gozatu izan dalako, ez? Egualdi aldaketa, Hondarribia atzetik, harrapatu presillo puntu hori ikusi dituzu nola datozen, orduan ba. Hondarribia ziztu bizian dato, txampan. Sufritzen baina Getari aurretik. Bai Getaria, eta bai Hondarribia. Ikus dezagun, Hondarribia 10. Zierbenari aurre hartu dio. Etzan politena izan, guan, beste ana izan zan zoragarri. Herri oso ikusti hemen, Antxerriko inguru honetan, builak ahorroka, nik uste behiek ere behan sentimenduela zaleratu zituztela, eta noski horrek guri izugarri ospotu gindun. Ateatzeko momentuan Getai guztia moian buelta manda zeudenian, hori ikeragarria izan zen. Moi guztia Getaiko erropakin zugarria izan zen. Ikuste esan beste herriko jendeari bai hortzeolak Getai animatzen, eta nola ez, kontraioak bai hortzeuden da harrituta. Beste jende moitze ginula ikusita. Ure eta ateatzeko modu hori zeskatu gehiago, ez? Arraunian ibiltzen geha, gustatu izaigulako, baina herri bat hor gainean ikusi da, ez dago, gehiago eskatzik. Irailean da.
Ez den nahi pentsatu den. Ez den nahi pentsatu den. Kontxa? Bo, Kontxa hitza handia dira, ez? Kontxa, nole ikustezu? Urruti. Kontxa, nole ikustezu? Jode, Kontxa bagi zer dan, osa sorpresa, no? Eta Kontxa? Hortxe ibilgo dituk. Kontxa, nole ikustezu? Kontxa zaila. Kontxa zaila. Ameza, den Kontxa gogatzea, sartu ezko garra, baina... Kontxa adibidez, zer esatea zu, Kontxa? No, hori ere beste amez bada, guetzat, hori gertatu ezkeo, bueno, beste zoramen bat. Eta Kontxa? Zailkatuko balieke, zoragarri. Baina zaila izango da. Kontxan sartu ezkeo, hori da. Hori ja izango zen laginda, no? Bai. Tira hoztea. Bueno. Kontxa nahi uste sartu goiela. Bai. Eta, zer izango da hori zuetan? Jode, honra bati, honra zaten eskueretzi, nola zaten. Kontxa, bueno, ez dakit, a ber, hitza handia dira eta bestiak bai preparatu iteia. Bueno, Kontxa betire hori bai gorriz borobituta ukitze deu, eta, bueno, ez dira ezetzekan esaten jolin sartze badimagean, nik uste horrekin ja temporada borobilduko genukela. Kontxa hor dago, danutzako dago. Azkenean egun hori pixka loteria ere esatea, noiz ateatzezean, etxean, aizia, baina posibilitateak horrote dira. Sartzia, zaila, baina ez da, imposible ez da. Ilusioik egena, nahi ingo zian irailan, bigandetan kamiseta honekin Donostian egotea. Kontxak eta Donostiak gaur puestotxo bat zor diula usten dut. Ni nahi Kontxa irabazi, Liga baino. Kontxa, gora falta zaiak. Nordaki, a ber, igualdi txar batzukin Kontxan sartuko baginak, hori oso zaila da, baina, bueno, lehen hori lortu da, eta zeratik ganez. Beti ikusi izan dut, eta amez bat ez ere guztetek, eta egin Kontxa gogatzea. Kontxa erabazita zakagu, 19. mendean, da 20. mendean. Batzuek 19. ietzake, guan nahi dugu 21. bat, hori espero diat. Ez egian nik zautuko ete, baina 20. mendian erabaziko dula Kontxa bai. Hori, nire esperantza hori dek. Gure mutilek Kontxan sartzea, izango zen, zugarria. Tolko da, ingo dugu aldeun onduena, estolpa guztietan bezala, sartzen bagea... Herri guztia jungo guke eta da marroiak guzi guke. Azpatik urtietan guzi ez da baino gehiago. Aunque Bizkaitara marroiak egutetxu baino Gipuzkoara marroiak eta jadek. Eta emozioakin bizi, ez da? Bueno, nik posible ikusten dut. Batetik liga txukuri biltzea, ez gestea, eta gero elkarte ez da inoiz Kontxeko estropetan zalkatu mutiletan, eta hori. Gustatuko iltzeteke aurten, Kontxa jutia. Aukera egon daiteke, ez? Asko esate dute, arrauna kirola dela, futbola bezala, edo... Baina pentsatzen ez du bezalako jendeantzat kirola baino bilo da, ez? Bai. Zer da zutako? Bueno, bizitza bat, eta herri hontzeko gauza bat importante izango dela Kontxan berriz parte hartzea. Zenbat urte, ez da parte hartzen? 72-tik. Herrien borua 72-tik, baina elkarte bezala, Getaria Garron elkartea, gizonetan, emakumeetan bai, baina gizonetan ez du sekula parte hartu. Ez gehinoz klasifikatu, eta niri gustatuko iltzeteke klasifikatzea. Esan gutzeteke, bizitza baten buelta ematea. Banderik ez, salkatzea. Bertan egotea, ez? Bai. Gaur egin dute Getariako arraunlariek euren azken entrenamentua Kontxako banderako sailkapen estropadaren aurretik. Eta ez dute nola nahikoa azken entrenamentua eduki. Izan ere, hainbat herritarren babesa jaso dute gaurkoan esperantzako mutilek. Txilibituen eta txaloen laguntzaz animatu dituzte herritarrek arraunlariak, baita egiten ari diren denboraldia txalotu ere. Denboraldia nola jonden izan da, zuk ez dezu ikusten, baina hainbeste jendek esaten zu, eske, fijo, Jon, fijo, eske, seguru eta, claro, zuk, sea de los de favores, osea, Getaria dituk, osea, ezin lehike, baina, egunak ni behintzat, egunak urreatzen junala eta gaina zango nizuke Areseko estropa inageo, kriston lasaitasun hartu nuen. Esan hon, bai,
hemen badago, aukera dazkau sartzeko. Han gehatu nintzen, como, bai, badazkau aukera sartzeko. Egunean zehar, elkartu ginenetik han egon ginenea, Arraunlariak oso ondo ikusi ditun, kontzentratuta, urduri, evidentemente, eta herriare urreatuta, baina ez urreatuta. Osea, uste bazakila ze jokatzen eginean danok, prestatzaileak egila da oso zeak gala batzutan, utzi pakien, guri. Gure lana hemen dut, eta zuek inberdezunei, baina guri utzi pakien, baina ez oso ondo ontzat. Nik uste da hau nervioak nahi hau inala, ekipo guztiak, arraunlari guztiak bai, baina ni batez kakain da, egun hortan, ezin hitzein, barruak lotutan eskan, da momentua iristeko zain neon, ez? Halako segurtasun puntu bat da geneukan, egia esan tentsioa ere bazeon, batez ere uretakun aurreko ordu bete horretan, baina gero behin uretara junginean ikuste talde osoa oso enfokatuta junginala helburu horren bila. Egun bat da. Egun bat, estropa desberdin bat, eta oso desberdina dana. Raru bare bai, 10 minutu jun, 10 minutu torri, ustez ondo zoaz eta igual kiston ridikula egiten izan, o ustez oso gaizki zoaz eta, bigarren denbora honen. Osea, oso rarua da estropa. Jendeak esango luke ez, nik beti nahi izan dut irabazi. Nik ez daukat oroitzapenik, Ciudad San Sebastián ontzian amestu detenik sekula bandera astintzia. Nik beti irteera marrako irudi hori eukidet, eta nire imaginazio hori izan beti getariko elastiko jantzita. Eta horrek esan nahi dut nik zer nolako balio ematen duten aurten lortu duen horrei. Nik nahi nuna zen kontxa jokatu bai, baina getaiarrakin jokatu. Azkenean nire etxeko kluba dalako, nire etxe hau dalako. Eta lortu nunean nik uste aurrez esan dizuan pake sentsazio hori 1000 aldiz biderkatu zela. Zaleak ere bai, begira, ze jendetza hau da irudia. Zaleak eta kirolariak bat eginik eta goi-mailako lehia bat jarraitzeko goguz. Eta hemen Getariara. Handia piztu duen trenerua. Hori da. Duela 59 urte sailkatu zen azkenengoz, Getariako herriaren izenean, gero 2001ean Zumaiarekin elkarrekin ateratako ontzian ere bai, baina Getaria bezala 59 urte pasa dira, begira, haundia litzateke, Elkanoren mundu biraren urte hurrenean,
Getaria hemen ikustea goigoian, ez? Eta egia esan, demoraldian ikusi dugun Getaria azaltzen baldin bada, nik barruan gotzen du. Barruan izan daitezke, bai. Hemen horio. Baina asmatu egin behar da, gaur, hemen, arratsalde honetan. Ja, beste pixka. Vamos a ver. El mejor tiempo provisional sería para Zierbena. Eta hor da Getaria ere lanean. Argi, Argi, Getariak ez du gehien, onduko kabo kaikondarroarena, ene. 10:30, Kaikuren denbora, 10:30, Amultzoko guztiek egin dute, Hondarribiak onena Ziaboga garaian, 10:16, bosgarren Kaiku, 10:30, Getariak ere 10:30, euneneko batzu gehiago, 7. Kabo. Estropaz izan ja neurriak soltau ginen, da ikusi ginen trainerua askartzi joala, eta momentu batian bueltako olatu bat hartu ginean, eta esan zienian 3. denbo honena egiten nahi ginela, garbinekan, isla barruan ez zuela irasiko, eta barruan izango ginela. Horrein Getaria, Horrein jakingo dugu, iruditzen zait, errespeto osoarekin izan da, bai? Bai, Xavier. Nuen Getariaren denbora irla pare honetan oso nahi izan dela, Orioren pare, 3. laugarren denbora beratuz, 4-5 segundo Kaiku, Kabo, Ondarrua eta hauekin. Alde, Getariaren alde. Horantxe dauzkate, 50 segundo. 33 paladan sartu behar dute. Hondarribiak 19 eta 53. Hortxe da, eta Getaria da favorituen multzoko azken taldea. Barruan izango da. Ja, 20 segundo. Bai, ematen du baietz. Bai. 20, soberan, barruan da Getaria. Izango da. Kabo ez. Bai, 20-0 Getariaren zat. Getaria 20-0 kronoarekin momentuz 4. tokira joango da. Oparean ongi, Aurreri, Zagirren kuadrilea. Getaria 4. zelkapenean, beraz Langa Ondarrutarren 20-0 bederatzi eta 86. Momentu hori sartu ginean, dano gineak egun ezinezkoa zala beko kategoriko 3 traineru aurretik sartzea, ez? Baina saio hon behar ginen, eta, ez ginen nahi zele horrau, baina bai bezala zan, da barruan ikuste zan poz hori. Eta hemen festa giroan dira Getariarra. Hauek usaindu dute zer datorren, 59 urte pasa eta gero, barruan, edo gutxienez atarian daude, eta seguruenik barruan. Eta, bueno, ja azkenengo 3 traineruak sartu zianean, hori keragarri esan zen, ez da handa hundia. Hauek hasi dira ospatzen. Pedreñaren zain egon dira. Bai. Festa handia Getariaren artean, Getariak ospatzeko argudioa baditu aspalditik, 4. denbora markatu bai dute. 20-0 alajaina. Bermeo, Kaiku, Ondarroa, Kabo, Lekitxarra, hori danak gainditu ditu Getariak. Ligan 5. izan dira, eta gaur berriz ere birkonfirmatu egin dute, urrezko demoraldi bat burutzen ari diren. Esperotakoa izanagatik alperri da, etortzen denean unean nola bizitzen den,
entzutea bakarrikan, ja, barruan zaudela, bueno, oan ere emozionatu egiten naiz, malkotan hasi nintzen, eta batez ere aurrenengoak etorri zitzaizkiana da, ni malkotan hasteakin batea, seguru neola, Xavier, Javier, Pio, Ander, hauetanak, Lalo, negarrez egon goziala, ez? Behaiekin akordatu nintzen, behaiek hartuko zuen emozioakin, eta ni ere malkotan hasi nintzen, eta betetan. Polita, nik deskrituko banuke polita eta ilusioak ikusi nuen. Ikontxa jogatuek, irabaziek, ez izan bat aldiz jogatuek, baina hauek eta kena, guan momentuko nik eukinuna bere garaian lehenengo aldiz hartu nintzen hartan, hau da, eta aldamena behitzia da, edera. Sartu ginen antxerrira eta ikusi ginen nian Getaiko herri guztia bertan zeola, ikeragarria izan zen. Ametzetan ere ez ginen uste holako egun bat iritsiko zanik, gure ametzetan etze hon hau etzan errealitatea bandala 4 urte. Horten hor ikusita da ginaka presio handi bat geure gainera, baina presio hori ondo kudatzen jakin dut eta disfrutatzen. Ni Xavier bat ikusi, Leandro bat ikusi, Basurto bat ikusi, zuegatik, ez? Osea, bai, herriak bai, eta egia da zuegatik zera, baina zuek ez dezu lortu duen sartzea. Hauek lortu du eta hauen Messi izan du. Baina eske, zuek moitu zu eta zuen hasi izana honeaino iritsia, ez? Gut horrek egin deurara eta suerte hori eduki dugu, ez? Bizi izateko. Baina hemen kristolan pila da, eta benetan Messi duena hori dia. Hori dia, porque horiek espazuen ingu menez ginen, egu. Guatzezea, zituen egun ja barruan da, ze sentitu zenun? Ikaragarria. Ni gaina makala naizela, egun hartan, izan zen, usteet, amets bat ez. Amets bat, arraun munduan gabiltzanetikan, beti izatezuna, ez, Getaña Kontxan ikusiko aldegu, 50 urte zian, eta egun hortan, ametsa egi bihurtuta. Donostian gara, Donostiako estropaden lehen jardunaldia da. Asteazkeneko pasa zen, eta hainberrekoa indazion, eta bi gandetan alik eta txukunen aitea eta udako maila ematea, ez. Jendez da konturatzen, Kontxako estropadetan getai bat egoteak, zer suposatzen duen, ez? Ja, ezin da gehiago borobildu. Eta festa hori izan zen aurrenengo igandian, ja danok erlajau ginen, baginak egun barruan ginauela, estropa hori ja jokauko ginula, orduan. Hemen getariarrak eta aipatzekoa da, entrenatzaileak bere burua
kanpoan utzi duela. Hori da, Jon Larrañaga kanpoan, dela hirugarrenean... Idiak ez eman dio hor aukera. Aurrenengo estropa, kanpoan izan, eta nik izango nuke estropik borobilenetako bat izan zala. Kiston konfiantzak egin ginean, hori joi utzi ginen, ondarri ikuste ginen etzala juten aurrea. Eta, bueno, kanpoko ziauga oso ondo jau ginen, eta konfiantza horrekin barroa ikeragarri buelta ginen, ez? Getaria horiok baino tosta bat bizkorrago egin du. Hori joi heldu, ondarribiak ere etzegun asko atatzen, eta bukaerako islatik barroako minutu hori hortxik eto ginen. Bai Getaria bigarren! 15 segundora, 19 eta 54 Getaria! Oso estropada polita eta horrezko txandan zala jakin da. Maila hundian jardun dira, igo berriak dira gore mailara eta begira. Orio eta Kaiku gainditu dituzte txanda. Laugarren egitea, ez, aurten sinatuko genuke baita 8. egitea ere. Azken finean gure helburua sartzea zen. Ez genokan bestelako helburu berezirik. Eta horrezko txandarako zelkatzea izan zen, nik uste aurtengo sasoi honei ginga jartzea. Kontxako aurreneko igandian eta laugarren egitea estropa ederurra da, ja, ondila. Eta horrezko txandan sartzea. Ezke, ja, usten dut, gehiago etzela eskatzea. Ja, guretzat horrezko txandan sartzea, irabaztia bezala. Esan, ikusita seklu ginean da nondi gento zen ez. Mexiko honetan ez, pentsatu botandan horre jogatu genula bigarrengo jaian. Egia esan, pila disfrutatu dugu estropa, kanpo gaikera erregungea, eta gero nik uste eta baitare hori joan nik uste horrek eta indarra mandigula, eta gero barrura gara ikiar etorrega, disfrutatzen. Datorren igandean jarraipena izango du, gozamen honek. Hoi da, datorren igandean hoxe tanda honor, inoiz pentsatu genuen momentua ez. Bigarren igandea baita ere polita, ez? Herriko jende asko, familia, lagunak. Estropa on bat iteakun ginen, eta, bueno, usten dut, maila eman ginula, ez? Nik uste dut, bi igande horietan Getarira lapurrak etorriko balea, aixe ibiliko ziala, ze Getari guztia ikusi nunan, dana margoiz, sekulako ambientia, txarangakin eta poza handia ematen du, ez? Arraunak batzen dulako herri bat, ez? Ez genuen nahi genuen bezalako estropa egin, ez? Nahi baina ezina, nekia, bukatu genuen ustuta. Laugarren nahi genuen gehatu, oso polita esango zala, baina, bueno, bosgarrena segundu batea uste gehatu ginela, maitza izugarri batekin, eta, bueno, ni uste borobiltzeko, azkenien gure maila da, ez? Ligan bosgarren izan zea, kontxan bosgarren,
reflejatu egiten du urtien egin dezuna. Zaletu bezala, getaiar bezala, nola bizi izan duzu Kontxako egun hauek? Satisfazioa ondileekin, mutilabek duen balentria oso zaila da. Eta egin duen temporada goraipatzekoa da. Hau ez du urte gutxitan ahaztuko, eta segi izatela holaxe. Pentsatzen nuen egunen batean getaiak Kontxan ikusiko zenuen ikan? Bai, beti, esperantza beti okubi dugu, baina hor, ibiliga, 7. 8. gatu beha, hor, urte batzutan. Baina, bueno, aurten tokatu inda, tokatu ez, lan egin du eta hor daude. Ez da, amestako momentua eta ez da, impresio honagin, oso honagin, ez dut bat eskribatzeikan, ambienta duan ikusita eta hor barruan bizitzan ikusita, pasa bat, kriston ona. Kontxa bat, bosgarrengo postu bat, guk ezen pentsatu egingo inundik inoa, ez? Gaur kanpotarra neu bakarrekan izan, dana herriko jendia zen, dana herrikoak eta ez da gi. Hemen usten dut importantzi pixkat eman bertzagoela honei, ez? Io ginean katxondoan ezate genuen. Horrezko txanda, zea, kontxa, zea, katxondoan ezate genuen, gaina parretxe genuen alkarri eta behitu azkenean. Katxondoan ezate genuen, egi bihurtu hemen gabe, betio ze momentutan gabe. Bai, ez genuen inundik inoa pentsauko, eta etorri nintzauko. Ja sartzia ondila zen, sartu ginean, lehenko igandekoa arrodotekoa zen, horrezko txanda sartu da, eta ja gaur ustu aldia, jungean hiru handi horiekin jundageora, uste arpeila mandeula eta estropatxu gure indura. Kontu zurru gurtien dara! Niretzako eta hor justu duela gutxi hiltzaigun aitarentzat ere izugarrizko poza izan zen, ez? Justu bea bigarren igande etzan iritsi, aurrenengo igandian bai, eta bere azkenengo hilabetetan izan duen irribarre bakarra, justu Getaiko Arraun elkarteak eman dio, ez? Nahi nuke, atzo gure kluan asko bultzatzen hil izana eta presidentia izan dago Zigor Saizaren aita omendu hiltzala eta ezarka familiai eta animoa. Orduan, ez dakit, izugarria, ez dakit, hitzak ere falta zaizkit hori ez, adjetiboak, ze izan zen bi igande horiek deskribatzeko. Denbora bukatzean ikustezu 5. dezula, bai ligan, bai kontxan. Hori Getaiko klub batek oso gutxitan ingoun zerbait izango ala ere badakizu, baina nik uste guain ez gala kostiente zein deu, no? Eta hemendikan urte batzuta ikuste gunean ez gala jatzen nivel horta edo basango du ez, urte hortan, tanda honorren ibili ginean, bai ligan, bai kontxan, eta hori ikeragarri izango. Hori betirako gehateko hor, hori ez digu inorek endula. Aurten hilotako talde bat, herriko talde bat, maile mantentzia amestezun talde batek, 5. ligan, ondo, kontxa klasifikatu, ez da izan bat urteetak geho, kontxan 5. Zer gehiago da? Hau baino gehiago egitzeok. Montatu duen liga honetan, hau baino garrantzi gehiago estropik egitzeok.
Nik uste dut, eskatuta ere, oan dela 2 urte egingo bagenuke holako eskutitz bat, jarri opari bezala zer nahiko zenuke Getaiko Arrano elkarteantzat, eta aurten atera dan bezalako temporadak etzala ateako ez. Orduan, ezin da gehiago eskatu ez. Nire ustez emaitzako ondo daude, baina Getaiko Arrano elkartean benetako garaipena izan da herriko proiektu batekin maila horretara iritsi ahal izatea ez. Hankalurrien ditugula, gure talde honekin pixkanaka gora jutia, eta urte batzuk irauntzeko gai gean, oango filosofiakin liga honetan. Analizatzen aztezea pixka da, zerbait ondo indeu. Osea, ondo indeu. Hoi zateot. Xavier, direktibo da nahi, benetan, Messi ezue. Messi zen duen, gurekin gozatzia, zuek etorri zate honea egunero. Ez da gizema tordu, hemen zuek izate lanien da. Eta horrek fruto eman dizizu, ez? Eta hor badago jendea urtetan lanean ari dena, sukaldeko lanean ari dena. Nik uste herri guztien izenean hori eskerrak bertzizkiela, egiten duten lanagatik. Jaudegia erregalo bat bezala, batez ere horri biligean entzat. Doan espero diet, oan dabiltzazenak jasoko ditula ondoren erregalo gehiago. Dudia eumientzak gore ilusioa da goian ikustia, noa jatzia da ikustia, eta hauek behar bezala zizian, hori beti esatea, behar bezala ziziala eta betu nomukatu den da. Berriz jendia aztean da, hauen reloa egun ematean etorroko duta. Nei gustatuko litzaidak ekipua mantentzia, zenik ikuste dut ekipo honek etorkizuna badakala. Temporada hau errepika ezina izango da. Errepika ezina izango da, eta ez dakit gero zer etorriko dan, baina nik amestutako helburu danak ja bete ditut eta alde horretatik oso pozik. Valentria izan bai da, egin dezuten urtea. Guretzako da, ni oso realista izanikan, Reala Champions irabazti bezala. Gauzaldila da, urtebete geroago berriro hemen elkar ikustea. Zuen bultzada ikaragarria izan da, haupa Getaria eta haupa Esperantza. Ikusita ze trajektoria eta nola lan eindan azpi-azpitikan eta zenbat lan eindan, ikusi da zehonen batian premio iritsiko zala, ez? Eta iritsi da. Leheno urrutira ikusten ginen ametzurei, geho gerturatzen eondek, dauan iritsidek. Da espero dio gaine urte batzuetan horriotiak. Uste urte hau zangola, borratu zineko urtia zangola. 2022 urtia, helburu ez dago gehiago zeitei. Niretzako Getaiko Arrano elkartea neria bari bezala sentitzeiat. Dano sentitzen dio Arrano guria bezala. Eso es lo mejor. Así es. Eso. Poliki eskailera gillotzea, jungea. Jesus Maria, no sé. Pixa, txaldu ingo dut. Borratzi bat da, gelditu, porque ez dela
Bai, hor liatu nau. Mentzio espezial bat nahiko nian, baina eskeetzekiat, bai zebezatzean, jende asko kindi lana, baina gu gazti egin nian, guri tesitxoen bokailuak prepatu, estropatak eurako. Juan Jose Azkue, eta bere alabak eta emaztiak, eta hori nahiko nien ezan. Loko pasak hori aurretiz jo guan igual, estateko, no? Eta hoik editatzi baldaka sartu, bale. Aupa Getaria eta Aupa Esperantza. Aupa Getaria. Aupa Getaria, ez? Noski, claro. Aupa Getaria. Aupa Getaria. Beno, bugatu alda. A ber,